otsaila martxoan inguruan irikitzen da proposamen garaia herriari, orduan bidaltzen dira, zabaltzen da medioetatik pixkat galdeketa bat, eta edozein herritarrek erantzun dezake, beraien proposamenak nor ikusten duten, edo ze elkarte, edo zer ikusten duten, pixkat udalak aipatu edo goraipatu beharko lukena, ez? Pixkat omenaldi bat merezi duen elkarte, pertsona, eragile, pixka bat hori, proposatu eta bere ustez zerk ematen dion sari hori merezitzeko arrazoia, ez? Eta jasatzen ditugu proposamenak, urte batzutan jasotzen ditugu pila bat, beste batzutan gutxiago, baina beti egoten da jendea hori proposamenak egiteko, eta jendean nahi duela elkarte edo pertsona bat goraipatu puntu honetan, ez? Eta gero proposamen guztiak hartuta, egiten dena da, Oiartzungo udal kirola aholku batzordea elkartzen da, hau osatzen dutela herriko eragile guztiek, kirol eragile guztiek, eta beraiek erabakitzen dute proposamenen artean nor den saria merezi duena, ez? Eta azkeneko urteetan beti hor egon da, Jose Mari, eta aurten azkenean aholku batzordeak bere izena atera du.